Ane Ruiz de Anguloren txanda da orain. Berak biomedikuntza eta biologia molekularrean egiten du lan eta zik biomagunetik dator, beraz. Bueno, kaixo, egunon, ni Ane naiz eta ba, 5 minutu hauetan kontatuko dizuet nire bizitza zientzilaria. Bueno, donostiarra naiz eta Zubiri-Manteon Euskal Eskola Publikoan egin nuen batxilergoa. Nik egia esan letrak egin nahi nitun eta super ziur negon, baino ere bai nota oso onak ateratzen nitun, orduan irakasleek esan ziaten ez zaizu, zientzia, ba ez pare, suposatzen dut gaur egun berdina izaten dela, nota onak, zuzenean zientzietara. Eta azkenean, pues, bertan sartu nintzen, esaten, bueno, ni letrak egingo ditut, baino saiatuko naiz. Eta egia da, biologia ezagutu nuela eta asko gustatu zitzaidala. Eta bereziki, Donostitik atera nahi nuelako, karrera bat erabaki nun, Donostin ez zegoela. Ez da Bilbon, ez da Iruñan, ez da... urrun jo nahi nintzen. Orduan, azkenean, Bartzelonara jo nintzen, bioteknologia karrera gauzatzea. Eta, zorte oso ona eukinun, oso ohikoa dela karrera bat erabakitzea eta ez gustatzea azkenean. Oso erabaki oso zaila da eta oso bapatean egin behar duzu, oso gaztea zea. Baina ni zorte oso ona eduki nuen eta bioteknologia kriston gustatu zitzaian. Orduan ja sartu nintzen zientzia munduan a tope, baina hala ere ez nekin ezer. Osea, ikerkuntzari buruz ez nekin ezer, zer zen doktorego bat ez da. Orduan, biomedikuntzako masterra egin nuen, zehozer egiteko. Eta oraindik beste erabaki handiago bat ez hartzeko. Eta bai, bertan masterran bai ikasi nuen pixka bat zer zen ikerkuntza, nola egiten zen lan eta nola sartu nintzaken mundu hortan. Eta azkenean tesi doktoral bat, bueno, beka bat eskatu nuen, bueno, 5 beka eskatu nituen eta bat eman ziaten Donostin. Eta Donostira bueltatu nintzen, Zubiri-Magunera, hemen ondoan dagoela, tesi doktorala egitera. Buru belarri aritu nintzen 5 urtez, tesia egiten, eta bueno, nire tesiaren gaia pues oso simplea zan. Denok dakigu zer da hemen bizia, gure gorputzan zelulak azten direla ez ohiko hazkuntza batean, eta azkenean tumore bat sortzen dutela eta kantzerra, ez? Gero, denok dakigu gaur egun batez ere bai zer dan immunitate sistema. Immunitate sistemak mugitzen da gorputz osotik eta gaitzak bilatzen ditu eta suntsitzen ditu. Ba, nire tesian bi zean ideia hauek batu nitun eta minbiziaren kontrako txerto bat garatu nun. Nanoteknologia eta irudi molekularra erabiliz. Bueno, orain bai tesi eta gero datorrela benetan zer egin nahi duzun zure bizitzarekin. Osea, benetako galdera. Zuk uste duzu batxilergoa bukatuta gero dala zure momentu hola estresanteena, baino ez da tesia bukatuta gero. Zer egin behar duzu? Zer jarraitu nahi duzu? Hainbat bide daude ja markatuak eta ze bide nahi duzun jarraitu erabaki behar duzu. Normalean ikerkuntzan jarraitzeko atzerrira joan behar gea. Hau da, bueno, gaur egun oso normala da eta ez bakarrik normala, baina ezinbestekoa. Nik uste dut sistema nola dago montatua oraintxe bertan, nagusia izateko hemen Euskadin ikerkuntzan atzerrian egon bartzea. Eta atzerrian ikasi eta teknika berriak ikasi eta kontaktuak egin, kurrikuluna egin. Baina ni oso argi neukan Euskadin finkatu nahi nintzala eta atzerrira pues, ez nintzela 4-5 urte egongo mundutik bidaiatzen. Bidaiatzen dut nire oporretan. Orduan, Bilbora mugitu nintzen, hemen oso gertu dagoela, eta Zubiri-Magunera jo nintzen, Postdoctorego proiektu batean lan egitera, txertoei buruz ere bai. Eta bueno, zorte oso ona eukidet ere bai, eta gaur egun lanpostu finko bat aurkitu dut hemen Donostin, Zubiri-Magunen ere bai,
teknikaria bezala. Orduan, finkoa da nere postua, estabilitate gehiago lortu dut, baina maila eta soldata baxuago batekin. Hori da kaltea. Orduan, hala ere oso pozik nago, ikerkuntzan jarraitzen dudalako, eta hori ez da oso erraza, ikerkuntzan jarraitu eta finkoa egon. Eta, bueno, zit biomaguneko irudi molekularraren unitatean lan egiten dut. Zer da irudi molekularra? Ba, nik uste dut denok ezagutzen dugula, adibidez lesio bat akagunean, belaunan edo edozein tokitan, pues, ospitaletan irudi molekularraren teknikekin irudiak ateratzen digute gorputzari. Hau da, gorputza barrutik ikusteko kamerak dira. Vale? Orduan, zit biomagunen erabiltzen duguna dira teknika hauek ikerkuntzarako, hau da, animaliekin. Hau adibidez da arratoi bat eta ezurrak ikusteko X7-ak erabili ditugu ospitalean bezala eta koloredun bolatxo hauek da medikamendua markatuta dago eta beste teknikekin ikusten dugu injektatuta gero nora dijoan gorputzetik, zenbat denbora irauten duen bertan, toksikoa den ala ez eta horrela garatzen ditugu medikamendu berriak ditio magun, eh? Eta, bueno, azkenik, esan nahi nuen, bide asko daudela, ez dago bide bakarra, bakoitzak erabaki behar duela, berari gustatzen zaiona, eta pixkanaka, bere bidea egin. Eta erabakiak, ondo pentsatuta badaude, beti ondo erabakiak daude. Eskerrik asko.